Ongi etorriak Sorturen birfundaziorako tutorial honetara. Gaurkoan, akreditazio prozesua nolako izango den ikusiko dugu minutu gutxi batzuetan. Hasteko, ikus dezagun akreditatzea zergatik den beharrezkoa. Birfundatze prozesuan hartuko diren erabakiak komunitate osoaren esku utzi nahi ditugu. Parte hartzea zabaldu nahi dugu. Eztabaidetan sakondu eta bozkatzeko eskubidea komunitate osoan bermatuz. Horretarako, metodo sendoa, fidagarria eta konfidantzazkoa jarri dugu martxan. Akreditazioaren bidez, zentsua osatuko dugu, eta plataforma bidez, zein presentzialki, eztabaida denon eskura jarriko dugu. Ikus dezagun zehazki akreditazioak zer egiteko aukera ematen digun. Informazio osoa zuzenean jasoko dugu, edozein arduratarako, norbere edo beste pertsona baten izena proposatu halko ditugu. Iritzia eman eta eztabaidan parte hartzeko aukera izango dugu. Eta azkenik, bozkatzeko eskubidea izango dugu. Ni akreditatu naiteke? Noski baietz. Eskatzen dugun bakarra zera da. Sorturen proiektu politikoarekin bat egitea eta prozesuan parte hartzeko gogoa izatea. Eta nola egingo dugu, galdezka egongo zarete jadanik, ezta? Hasteko, kopiatu beharreko helbide bat emango dizuet. Prest? Ordoa. partehartu.sortu.eus. Webgune honetan, aplikazio bat topatuko duzue. Bertan sartu eta eskatzen dituen datuak ematea besterik ez duzu egin behar. Edozein arazo izan ezkero, asistentzia zerbitzu bat jarri dugu martxan. 943 265 982 telefono zenbakira deituz, edo webguneko asistentzia formularia betez erabili dezakezue. Aizu, nik ez diot abrozko makina bati izenik emango, Ez aldago beste modurik. Bai, badago. Presentzialki akreditatzeko aukera izango duzu zure herrian, eta herriko parte hartze arduradunaren laguntza osoa izango duzu izena emateko zein bozkaketetarako. Honetarako egun eta lekuak zehaztuko dira, eta herri batzarretan ere aukera izango duzu. Beraz, akreditatzeko bi modu daude, sarean eta herrian. Baina mesedez, saiatu sarekoa erabiltzen, izan ere, kudeaketarako abantaila ugari ditu eta prozesua azkartuko dugu. Honaino iritsita, prozesuaren egutegiari kasu pixka bat egin eta hemen utziko dugu gaurkoz. Azaroaren 5-tik 26ra, barne hauteskundeak. Tarte honetan, ponentzia eta zuzendaritza ekipoak hautatuko ditugu. Azaroaren 26-tik abenduaren 10-era, emendakinak egin eta zerrenda irekietarako hautagaiak proposatu halko ditugu. Urtarrilaren 9-tik 21-era, emendakinak bozkatu eta zerrenda irekien bidez proposatutako zuzendaritzak ideen hautaketa egingo dugu. Azkenik, urtarrilaren 21-ean, kongresua egin eta prozesua amaituko genuke.